Nire eguneko lana da etorri honea enpresara, hemen egite ditut nire orduak, ikusi planifikazio barruan zer neukan gaurko eta gauz berriak atenditu, zerren askotan mailak eta ematen dizu gauz berriak egiteko egunean. Soy Ana Belén Juaristi, empresaria gerente de esta empresa Engranajes Juaristi, en segunda generación, empresa familiar. Mi empresa lo que ofrece son engranajes, no nos olvidemos, ese es nuestro producto, y haciendo engranajes buenos, cada vez mejores, mejorando con las personas y las máquinas que nosotros tenemos, estar en el mercado, que quieran nuestros engranajes, que nos compren y de esa manera haremos sociedad. Arrakasta da gauzak planeatu eta gero ertetzea gauz horiek. Planeazio bat egiten duzu eta gauzak lortzen badituzu, satisfazioa oso handia da. Bai gauza mekanikoekin eta bai pertsonarekin eta erlazioarekin ere bai. Emakumeari nik esango nioke, nire aldetikan eta horrela ximel baina esango nioke ausarta esatea, valiente, venga, aurrea botatzea. Gu gara eta soziedadea behar dugurutaz. Premioan eretzako da honore bat eta bitarten posibilidade bat hemen aurrean esatea emakumeak gizonarekin egin behar dugula lana denon artean politaterako zaigula soziedadea. Mezi du.